partidu berezia dela ezpairik gabe. Godison Parken, Howard Kendalli, omenaldi beroa eginen zaiolako. Gogoratu, lehen ere esan dugu, Howard Kendall, 80. hamarkadaren bigarren erdian izan zela. Entrenatzaile tituluak eskuratu zituen eta jokalari zenean gainera sona handia izan zuen Everton taldearen zelaierdiko izarretako bat izan zelako Howard Kendall. Eta jada Godison Parken noiz berdegunean sartuko zai. Hortxe dago oraintxe egingo dira aurkezpenak. Gogoratu Howard Kendall 1987an heldu zela, hortxe duzue. Bilbora Evertonen aparteko lan egin ondoren urte harretan Liga, Kopa eta Europako Errekopa irabazi baitzituen Evertonek gizon honen eskutik. Eta horren gibeletik heldu zen Atletik entrenatzera. Garitano Urrutia edo Richie Mendiguren bezala jokalarien debuta bera ekarri zuen eta 89 denboraldian gainera Atletik Europara eraman zuen. 90 denboraldia izan zuen azkena, 11 partidu zuzendu zituen, baina orduan gauzak ongi ez eta kargutik kendu zuten Howard Kendall Real Madrid aurka Santiago Bernabeun 4-0 galdu ondoren. Kargutik kendu izanak dena den ez du Howard Kendallek Atletik eta Bilborekiko zuen eritzi aldatu eta arestian esan bezala Howard Kendall bera izan da Atletik aukeratu duena gaur bere omenaldia egiteko. Argazkia noski zuri-gorriekin Felius Sarriugarte bera ere Howard Kendallek bere aginduetara izan zuen. Beraz, pentsatzen dut Atletiko entrenatzaileak ere bere taldearekin itxura ona eman nahi duela Howard Kendallen omenaldi honetan. Guztia pres beraz,